Seigarren ipuina gizona eta sugea. Neguaren erraian, hotz gogorren artean, izozturik zeudela bazterrak, gizon errukior eta bihotz biguneko batek hartu zuen etxean sugea. Balagantzen zuen ahaleginez, ematen zion esnea eta sukaldeko zokondoa berotu zedin. Heldu zen udaberria eta nola ondo biziaz gizendu zen sugea, hasi zitzaion mistoa edo benenoa eta jaiki zen hausikitzeko gizona bere ongileari. Haserretu zitzaion honi, hartu zuen makina bat eta diotsa. Utik hemendik, zoaz nire etxetik urruti, esker gaiztoko hori. Zer, nik errukirik handienarekin eman negua ondo igarotzeko toki ezin hobea, jangarritzat esnea, berotegitzat sukalde bazterra, eta gizen eginda premia igarota gaitz egin niri, hilko zaitut bertan berehala irteten ezpaduzu nire etxetik. Bai berriz, isiltxorik irten beharrean gaizki egin nahiaz damutu, eta jasotzen du burua, ateratzen du eztena, eta sartu nahi zion bere ongileari. Gaiztuari egiten zaion mesedea, egilearentzat da kaltea. Ez du honek esan nahi, kristauak gaizki egingo duela, honeginez bere etxai lurrekoari. Jesu Kristauk agintzen digu, erantzuteko guk honeginekin gaizki nahi edo egin digutenei. Eskatzeko aita zerukoari beragatik. Maite izateko bihotzez izan gaitezen bere umeak, ikusirik nola erortzen diren eurilurraren ongarriak gaiztuen eta honen soroetara. Antzinako esana da, egin ondo edozeini, begiratu gabe nori. Ipuinak bakarrik esan nahi du, nolakoak diren gaizto asko, zein esker galdukoak, nola ezagutzarik ez duten egiten zaizkien mesedeengatik.